no planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Martxoa estreinatu dugu jada, eta azken aldian ez bezain eguzkitsu gainera. Eta eguzkiarekin batera, azken egunotako albiste nagusiak errepasatuko ditugu. IS Global Ikerketa Zentroak egin berri duen ikerketa baten arabera, berdeguneen eskasiak ondorio larriak sortzen ditu herri handietan eta hirietan. Zehazki ikertu dute hirien 30% eremu naturalek osatuko balute, udako heriotza tasa 40% murriztuko litzatekeela. Berria FM-en aipatu zuten Aneketa Uxuek, Emakunde eta Jobe erakundek eginiko ikerketa baten arabera, Andreek eragin txikiagoa dutela klima aldaketan. Ikerketaren ondorio nagusia da emakumeek eredu jasangarriagoak baliatzen dituztela eta beraz, haien aztarna txikiagoa dela klima aldaketan. Baina aldi berean ondorioek diote emakumeak direla klima aldaketaren ondorio negatiboak gehien pairatzen dituztenak. Itxi ostean Zumarragako ArcelorMittalen zabortegian zaborra bota dutela aitortu du Jaurlaritzak. Gutxienez, 2021ko martxotik 2022ko martxora arte jardun ziren Olaberriko fabrikako altzairu errautsak botatzen. Enpresari uztailaren 31 arteko epea eman dio Jaurlaritzak zabor hori kentzeko eta lixibiatu kutsadura konpontzeko. Ozeanoen 30% babesteko nazioarteko itun bat adostu dute Nazio Batuen Erakundeko estatukideek. Akordioa historikotzat jo dute estatu sinatzaileek eta oinarrizkotzat Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusi Antonio Guterresek. Ituna ez da oraindik indarrean sartuko ordea, estatuek berretsi egin behar baitute. Zaldibarko auzian beste delitu baten zantzuak ikusi ditu fiskalak. Eta horietan oinarritutan, ikertu gisa deklaratzera deitu ditu Berta Recycling enpresako buruak eta Geyser HPD ingenieritzako arduradun bat. Lurralde antolaketaren aurkako delituagatik ikertuko dituzte eta ekainaren 15ean deklaratu beharko dute. Horiek lerroburu nagusiak eta jarraian mamian sartzen joango gara pixkanaka. Gaur Kinka podcastean, trantsizio energetikoa bai, baina zein markotan? Mamirantz goaz pixkanaka, baina horretarako olatza hartola dut alboan. Kaixo Anagore, zer moduz? Ondo, eta zu zer moduz? Ondo ni ere, gaurko hitza zein den jakiteko gogoz. Ara, primeran orduan. Eta zein da gaurko hitza Anagore, esango didazu? Noski, gaurko hitza karbono aztarna da. Karbono aztarna, eta zer da ba? Karbono aztarna. Karbono aztarna da, pertsona baten bizialdian, erakunde baten jardunean, edo produktu edo zerbitzu baten erabilaldi guztian, isuri den berotegi gasen kantitate osoa. Esan duzu, orduan, gu bizigaren denbora guztian, edo erakunde baten jardunean, edo produktu eta zerbitzu baten erabilera guztian, isuritako berotegi gasen kantitate osoa dela. Horixe bera? Beraz, modua da neurtzeko nolako mina egiten dieten eta diogun, aipatu dituzun ekintza horiek guztiek klimari eta naturari, ezta?
Hori da, karbono aztarnaren bidez neurtu daiteke zenbateraino den ingurumenarentzat kaltegarria ekintza, zerbitzu edo, dena delako produktu hori. Adierazle lagungarria da orduan karbono aztarnarena. Bai, oso, baina dena den arantzago ere joango gara gaur. Bai, zer gehiago ikasiko dugu ba? Karbono aztarnaz aritu gara oraintxe, baina jarraian, elikagai jakin batzuek sortzen duten karbono aztarnaz hitz egingo dugu. Ui, ea erosketa zerrenda aldatu egin behar duan, nahore. Badakizu olatz, ea ze elikagaik sortzen duen karbono aztarnarik handiena? Ziur ez dakit, baina aragiak akaso, aragi gorriak. Hori da bai, zehazki txalxerrak. Asmatu egin duten, ahore? Ea aurrengo biak ere asmatzen dituzun? Hor ja ez dut uste, pentsatzen dut gehiago kostako zaidala, baina saiatuko naiz, bota. Zein uste duzu daudela bigarren eta hirugarren tokian? Pasta? Ba ez, bigarren eta hirugarren tokian daude instanteko kafea eta Parmako gazta. Parmako gazta, pila gustatzen zait. Jakinolatz, txalxerra kilo bakoitzeko, 129,8 kilo CO2 sortzen dela, instanteko kafearen kilo bakoitzeko 28,8 kilo CO2, eta Parmako gaztaren kilo bakoitzeko 24 kilo CO2. Alde handia dago dena den, ezta? Lehenengotik bigarrenera eta bigarrenetik hirugarrenera, ezta? Bai, zerrenda honetan bai, baina edonola ere kantitate handia dira, Bai, egia da, nik nire burua zuritu nahi nuen, baina ez du badio, kantitate handiak dira, bai. Eta atzetik nagore, zer elikagai datoz atzetik? Jarraian datoz adibidez, txokolate beltza, izokina, arrautza, arroza, behi esnea, tomatea, ardoa, espagetiak, ogia, platanoak eta patatak. Txokolate beltza, arroza, ogia, zerrenda bai, Bai edo bai moldatu egin behar dut. Edo supermerkatura arteko bidaia moztu eta karbono aztarna txikiagoa sortu. Bai, hori bai, hori noski. Izan ere, pentsatzen dut, zenbat eta laburragoa izan bidaia, hau da, produktua sortzen den lekutik zenbat eta gertuago erosi, orduan eta karbono aztarna txikiagoa sortuko dugula, ezta? Hori da, eta horrez gain, tokian tokiko merkataritza babestuko dugu. Ezin hobeto orduan. Aldaketa prozesua klima eta ekologia krisiaren testu inguruan. Premisa horren bueltan bildu ziren martxoaren 2an Itziar Gomez, Nafarroako gobernuko ingurumen kontseilaria, Unai Pascual beste hiruko ikertzailea, eta Lorea Flores Hego Euskal Herriko Greenpeaceko arduraduna. Berriak eta Martin Ugalde Kultur Parkeak elkarlanean antolatu zuten foroan. Iñaki Petxarroman lankidea gidatu zuen saioa eta bertan egonda zein streaming bidez ikusi ahal izan zen. Bai interesez ikusi ere, galdera handiei erantzun handiak ematen saiatu baitziren gonbidatuak. Trantsizio energetikoa zaritu ziren bereziki eta saioaren lehen partean diagnosi bat partekatu zuten hirurek. Nork bere arlotik. Erakunde publikoen talaiatik Itziar Gomez kontseilariak, zientziaren talaiatik Unai Pascual ikertzaileak eta gizarte mugimenduen talaiatik Lorea Flores ekintzaileak. Dena delan, saioaren bigarren partean bildu zen mamirik handiena. Petxarromanek eginiko galde erantzunetan kateatu baitziren hizlariak. Bigarren zati horren laburpen bat entzungo duzu jarraian. Trantsizio energetikoak ze marko izan behar lukeen jasotzen duena. Kuadro abstraktu bat, ertz guztiak definiturik ez dauzkar marko batentzat. Bide horretan, hitzez eta ekintzez aritu ziren lehenik. Parisko hitzarmena izan zuten hizpide. 2015ean sinatu zen itun bat da,
COP21ko herrialde parte hartzaileek sinatu zuten, eta Kiotoko protokoloa ordezkatu zuen. Itun horretan, berotegi gasen isuriak murrizteko konpromisoa hartu zuten herrialdeek, baina iazko datuek erakutsi dute hortik urrun daudela isurien datuak. Zientziak eta gizarteak arlo horretan emandako bultzadaz mintzatu zen Pascual, baina esan zuen presio erreala oraindik ez dela heldu. Uste dut, agendan klimaren gaia agendan jarri zenetik, erabakiguneetatik, gizartearen bultzadarengatik eta zientziaren bultzadarengatik, eragile poteretsuek ez zeukatela beste erremediorik izan, baizik honi nolabait erantzuteko. Ja, ezin zen hortik ihes egin. Orduan, erantzunik errezena izan da, bai, lan ingo deu, bai. Hau, guztion artean ingo deu, hau oso importantea da, eta noski, arrazoia daukazue, behingoz, martxan jarriko ditugu neurri pilo bat. Eta hori da hitz egin. Baina uste dut ez dagoela benetako kontzientzia. Gizartean batzuk izango dute, politikari batzuk izango dute, baina ez dago orokortuta, ez dago benetan txertatuta ADN-ean, gizarteren ADN-ean, esateko hau aldatu behar da. Eta hori ez dagoenez, interes asko daude gauzak oraindik pixkat txiklea estiratu ahal izateko alik eta gehien. Jarraituko dute estiratzen eta hori islatu egiten da emisioen gorakadan, dakitelako benetako presio oraindik ez dagoela. Hitz asko daude, baina benetako presio genuinoa oraindik ez da sortu. Eta aginte gune batzuetan ere badago agian kontzientzia gero eta gehiago hau aldatzen ez baldin bada sistemaren kontra egin dezakela ere bai. Eta superbibentzia batengatik, eta esango nuke igual kapitalismoa oso erresilientea delako, kapitalismoa berak badaki honi buelta bat eman bar zaiola nolabait, sistema mantendu ahal izateko gutxienez. Hitza eta ekintza baino gehiago begirada bera nabarmendu zuen Gomez kontseilariak eta denbora eskatu zuen. Egoera aldatu bai, baina horrekin batera dena ez hankaz goratzeko denbora. Uste dut ez dela bakarrik hitzetan gelditzen, baizik eta badagoela ja begirada bat, ez? Eta hori importantea iruditzen zait. Eta egia esan, hori esaten dudan moduan, egia esan oso konplexua dela hazkunde ekonomikoa eta emisioak bereiztea. Eta hasiera batean esan dut, Nafarroan ze egoera daukagun. Konsumo energetikoa batez ere da industria eta garraioak, eta ia 75%. Eta horri buelta ematea oso zaila da. Eta horri buelta emateko, ematen diezu buelta, ez, sistema orokorrari. Nik uste dut transizio horiek oso beharrezkoa direla, transizioa egiteko behartuta daude, baina denbora behar dute. Ez dakit azkenean, bestela dena hankaz gora jarriko da. Ez? Nola edoala, zuk esaten duzu, sistemaren erresilientzia ere, ez? Erresilientziarekin kokatzen du. Ez dakit horrengatik edo zergatik, baina buelta eman beharko diogu. Itzen aroa zaritu zen Flores eta salatu zuen larrialdi betean egonda ere lausoak eta epe luzerakoak direla neurriak. Egia da, eztabaida hor dagoela, nik uste dut arazo handinetakoa momentuz batez ere hitzen aroan gaudela, ekintzak eta konpromezuak normalan dire nahiko, borondatearen araberako hori haitz polita, alden neurrian joanen gara, egia da haitzaila dela, bino larrialdi egoera batean gaude. Gobernuek larrialdi egoera dela izendatu dute. Gero ikusi larrialdi sanitario edo ekonomikoa gertatu zenean eta horren hartu ziren neurriak eta aldaketa klimatikoari lotutako larrialdian hartzen ari diren neurriak haitzez lausoagoak eta epe luzeragokoak dira. Eta adibide baterako Itziarra aipatzen duzu, Nafarroan sektore garrantzitsuenetako bat edo zailenetako bat eraldatzeko dela garraioarena, eta oraintxe berrizten ari den plan energetikoan ez dire zehazten helburu jakinak Nafarroako garraio sektorean energia kontsumoa murrizten joateko edo behintzat erregai fosilen dependentzia aldatzen joateko. Dudigabe sektore zailenetako bat izanen da industriarekin batera eraldatzeko, baina eske ja esku hartzen hasten ez bagara, ez badugu planetan sartzen ere helburuak sektore zaila hauetan, hemendik eta 2030 urtera, hori energia dependentzia sektore honena murrizten joateko eta batez ere erregai fosilen murrizten joateko, zail eginen dugu antzinera.
hitzen eta ekintzen inguruan hausnartu ondoren, 2040 urtera begira jarri zituen hizlariak Petxarroman gidariak. Energia eta material kontsumo apalago bat izango duen mundu batean jarri zen Pascual, eta nabarmendu zuen hori modu ordenatuan baino ezin dela egin. Europan ekonomia zirkularraz hasi zen hitz egiten, Europako Komisioak batzordea konturatu zenean, kinka larrien egongo zela baliabideen eskasiarengatik. Orduan, berriro gertatuko da nik uste dut antzeko zerbait. Energi kontsumoa eta material kontsumoa murriztuko direla. Bai edo bai, ez dagolako hau beste modu batean kuadratzerik. Orduan nik uste dut hemen ere bai, energi kantitatea eta material kantitatea eren kontsumoa murriztuko dela. Espero dut, eta hobe espero dut, planifikatuta izatea. Ordenatutaz baldin badago, beti bataz beste jetxiko da, baina bataz beste. Batzuk oraindik handituko dute eta beste batzuk nahita ez murriztu behar izango dute eta beren bizitza kalitatea ondoratuko delako, ez? Ekonomia zirkularra goraipatu zuen Gomez kontseilariak. Nafarroa garbia, zirkularra eta deskarbonizatua. Nik benetan diot, bide horretan egon behar garela, ez? Badago, bilatu behar dugu beste modu bat, produzitzeko eta konsumitzeko ereduak aldatu behar ditugula. Hasiera batean esan dut, hondakinetatik ondasun bihurtu behar ditugula. Bilatzen dugun bidea da lehengaiak bihurtzea. Begira da hori oso importantea iruditzen zait, ekonomia linealetik, ekonomia zirkularrera. Etorkizun itxaropentsu bat irudikatu zuen Greenpeaceko kideak. Eta azaldu zuen horrela baino ezingo dela irauli sistema. Gizarte zibiletik behar dugun lehendabiziko gauza bat, behar duguna da etorkizun itxaropentsuak asmatzea. Agian gaur egun ez da posible, baina ez badugu amesten posible denik edo ez badugu uste posible denik, seguru ez dugula lortuko. Osea, harriak edo pausoak bidean guk jarri behar ditugu. Ez badugu imaginatzen etorkizun kolaboratiboago bat izanen dugula, irtenbide kolektiboagoetan oinarrita egonen dena, dudigabe ez dugula horrantza joan. Ez garela horrantza joan. Ez badugu pentsatzen beharko dugula autobus bat dena mugitzeko kotxe individuala beharrean, ez dugu eginen autobus edo trenen alde. Bukatzeko berriztagarrien inguruan hitz egin zuten. Oraintxe Nafarroako egoera zein den azaldu zuen ingurumen kontseilariak. 1400 megabatio instalatua ditugu energia eolikotik eta fotovoltaikotik datozenak, eta legegintzaldi honetan energia berriztagarrien 79 parkeren ingurumen azterketa egin ditugu. Erdira, 35 berdea, argi berdea eman zaie, eta horrek suposatzen du 1400 megabatio potentzia emango dutela. Potentzia horrek azken 30 urtetan Nafarroan instalatutako potentzia osoaren berdina, eta beste 1400 megabatio hori ezetza eman diegu ingurumen inpaktuaren azterketetan, ez? Gaia bera dilema gisa definitu zuen Bezeiruko ikertzaileak, eta eztabaida esfera zabalean eman behar dela esan zuen. Hemen behar dugu herri estrategia bat, hemen behar dugu herri akordio bat, behar dugu herri eztabaida bat. Eta hau ematen ez baldin bada, eta ez parlamentu batetan, edo ez orokorrago izango den zerbait, eta hau ez baldin badugu bereganatzen eoliko gehiago beharko ditugula, baina non, nola, zergatik, edo fotovoltaiko gehiago beharko ditugu, bai, nun, zergatik, nola konpentsatuko ditugun gertatuko diren galerak, ze galerak egongo dira, bai lurraren narriaduran, elikadura ereduan, arazo bat eduki dezakegu Araban ere bai, Araba ematen du dela territorio libre, eta konkistatuko dugu, eta hor jarriko ditugu ekonomia berdearen zuntza berriak, ez? Horrela ezin dira gauzak egin. Herri akordio bat behar da, eta eztabaidatu ze aukera, ze arrisku, eta badakigu gauza batzuk zailak izango dira, eta jan egin beharko ditugula, baino alik eta akats estrategiko gutxienak eginez. Ze epe luzerako planifikazio bat izan behar da. Ez da hurrengo 10 urtetarako edo 20 urtetarako. Hor sortuko diren infrastrukturak edo azpiegiturak belaunaldi askotako inpaktua izango dute. Hala, irtenbideak demokratikoki bilatu behar direla babestu zuen. Irtenbidea ez da matematikoa izango da demokratikoa. Eta gauza guztia bezala negoziatuak, baina benetan negoziatuak. Eta bestela, Loreak esan duen bezala, gizarteak ikusiko du hau inposatu egin dela,
eta horrek kalte egingo dio danari. Plangintza bat behar dela esan zuen Greenpeaceko ordezkariak ere. Behar energetiko gehien dutenak kontuan hartuko dituen plangintza bat. Behar dena lehen da plangintza bat, parte hartua dena, eztabaida baten ondorioa izanen dena, baina ez dune eztabaidatuko bakarrik ze energia instalazio eta non jarriko diren. Eztabaidatu beharko da ere zenbat eta zertarako. Ze behar energetiko estali behar diren horrekin, norrenak, ahantzi gabe gero eta jende gehiago dugula pobrezia energetikoan, eta justo pobrezia energetiko jasaten dutenak dira arazo gehien dituztenak ere autokonsumoa eta alako alternatibetara iristeko, ez? Hitza eta ekintza, etorkizuna, berriztagarriak, garrantzitsuak dira trantsizio energetikoak zen marko izan behar lukeen erabakitzeko orduan. Bada marko hori egungo markotik kanpo sortu behar dela dioenik. Izan ere, egungo sistema jasangaitza bada, bizitzaren kontra egiten badu, trantsizio energetikoak ere beste marko bat izan beharko du. Honela esan zuen Lorea Flores Greenpeaceko kideak tarte batean. Norbaitek zioen errazagoa dela munduaren amaiera irudikatzea, kapitalismoaren amaiera irudikatzea baino. Alde horretatik kontakizuna irabazi behar dugu. Aholkuen atala dugu hau, eta gaurkoan Imanol Landa dugu hemen. Eta gainera pastekin zirikatu genuen eta ekarri egin ditu. Eskerrik asko Imanol eta ongi etorri. Kaixo bikote, gozatu energiaz betetako pastaok. Tira Imanol, gaurkoan beste galdera bat ekarri du bolatzek. Bota, eta argitzen saiatuko naiz. Bai, hori da, galdera bat daukat zuretzat Imanol, zeren askotan egin izan dudan kontutxo bati bueltakan abilazken egunotan eta ea zentzurik ote duen ala ez jakin nahiko nuke. Kontua da etxean, telebistako mandoak edo agintak egiten ez dianean pilak kendu eta berriz sartzen ditut ondoren bueltan, eta ezakit horrek on egingo balio edo funtzionatuko balu bezala, baina egia esan ezakit logikarik duen, loturarik duen, baina egia da askotan, gero funtzionatu egiten diala aginteak. Ba, ez holatzoi ez da sineskerie, horre fenomeno horrek bi oinarri dauzke. Alde batetik, pila bat erabiltze dunen erreakzio gertatzeie, eta osagai berrik sortzeie. Osagai hauek luzaron pila erabili gabe ukitze baldin badeu, muturretan pilatzeie eta blokeatu itea pilan funtzionamendua. Apur bat muitzeiteunen, berriz osagai hauek muitu iteiteu eta desblokeatu iteiteu erabilera. Hoi alde batetik, eta bestetik pilak beti likido pixkat askatzeue ertzetatik, eta konexio puntutan oxido bezala pilatzei eta oxido hau aislantea da. Hortaz, pilak kendu da jartze deunen kontuatu bare oxidoi kentzen egiak. Hortaz, horrek albidetzeu berriz pilak funtzionatzea. Eta adibidez hori, zein gailuetan gertatzen da? Nik lehen telebista esan dut, beste gailuren bat? Ba, nahi mendiko GPS-akin gertatu zitzaian. Hilabete askotan ibili bare eta hor gehatu zen dena likidoakin da izorra duta. Lehenengo aholkua beraz, egunerokoan erabiltzen ez ditugun gailuetako pilak gordetzea eta erabili behar ditugunean jartzea. Ados, apuntatuta. Eta horri lotuta Imanol, pentsatzen hasi nintzen ere, ea posible den pila batek zerbait martxan jartzeko balio ez duenean, hau da, agortzean, beste gailu batean funtzionatzea. Hau da, imaginatu, telebistako aginteko pila agortzen denean, ea pila hori erabili dezakedan iratzar gailuan adibidez. Hau da, batean funtzionatu ezarren, beste nonbaitea funtzionatu dezakeen. Ba, baita ez olatz. Azkenen gailu bakoitzak eskaera energetiko bat dauke, eta erabiltzen diteun pila eta bateriak eskaera hoien neurrikok die. Hortaz, printzipioz, eskaera energetikoa handioa dauken gailu baten pilak agortzean, ez du esan nahi zero energia daukenik pila horrek.
eta berez energia soberakin horiek energia eskaera txikigoa daukean gailuk bultzatzeko ere erabiltza posible izango zen. Beira, balio du orduan. Berez teorian bai, baino praktikan gauzek pixkat ezberdina die, ze aparatu bakoitzak pila tamaina da kopuru jakin bat soilik onartzeu. Hortaz, adaptadore bat eraiki beharko genuke pila guzti konektatu eta lanen jartzeko. Hortaz, praktikan ez da oso bideragarria. Primeran, argitu dugu gaurkoan ere beste galdera edo zalantza bat, egunerokoan oso presente duguna bide batez. Bai, hori da, baina beste zalantzatxo txiki bat ere badaukat. Gaur egun pilak dituzten gailuak ekoiztea edo erostea baino, Imanol ez alda egokiagoa bateria bidezkoak erabiltzea. Bai, nire uste ez ala edarko luke. Eta ez soilik energia kontuta mugatuta. Kontu da, erabilera bakarreko produktuak dianez, pilak eosteiteunen, pakete osatzeuen plastiko eta papelake bai konsumitzen egeala. Pila osatzeuen materialake bai, behin bakarrik erabiltzeiteu, adibidez, metal jakin batzuk. Eta, geho ondoren, aitako asko berziklatu daitezke, baino hortane energia konsumituko deu. Eta azkenen, baliabide naturalak erabiltzen egia eta hobe behin baino gehiotan erabiltzea dauzkeun produktuk erostea beti. Ederki, orduan gaurko gomendioak dira, aipatu ditugunak, batetik, luzaroan erabili behar ez ditugun gailuetatik pilak kentzea, eta bestetik, horren aurretik aldela pilarik ez duten gailuak erostea. Bai, primerako laburpena nagore. Oso ondain Manol, jasota holkuak, hilabete barru edo, elkartuko gara berriz. Hori da, bai, ni behintzat gustu etorriko naiz. Hiztegia gai nagusi eta gomendioak pasata, galderaren txanda da orain. Primeran, zeri buruz gaurkoan? Gaurko saioan metano isuriei buruz. Ara, eta zer delata? Izan ere, metano isuriek gora egituten iaz. Murriztu ez eta gora egin dute. Oso ondo. Bai, eta gainera, isuriak murriztea inoiz baino merkeagoa den honetan. Gainera hori, eta zein da galdera nagore? Galdera da, ea iaz, 2022an, zenbat milioi tona metano igorri ziren atmosferara. Ados, eta 3 aukerak zeren horiek gabe ez nuke asmatuko. Aukera posibleak dira, 200 milioi tona, 125 milioi tona eta 100 milioi tona. Utzi da zu pentsatzen nagore. Ez naiz asko arriskatuko. 125 milioi tona? Arriskatu ez, baina asmatu bai. Nik bai jakin. Nazioarteko energia agentziaren txosten baten arabera, sektoreko enpresek 125 milioi tona igorri dituzte atmosferara, 2021an baino zertxobait gehiago, eta 2019ko errekorretik oso gertu. Gainera, lehen esan duzu inoiz baino merkeagoa dela murriztea, ezta? Bai, hori adierazi du behintzat nazioarteko energia agentziak. Esan du, sektore horrek 175 metano gutxiago isur dezakela, jada gaur egun eskuragarri dauden teknologiak erabilita. Ea da, nazioarteko energia agentziak esandakoari kasu egiten dioten. Amaitu dugu 11. saioa ere. Bai, nagore, eta gaur ere gauza askoren inguruan hitz egin dugu. Batetik, karbono aztarna zaritu gara hiztegiaren atalean, eta gero gai potolo bat izan dugu mintzagai, transizio energetikoa. Bukatzeko, baterien berrerabilpenari buruz aritu gara Imanol Landa Medranorekin. Hori da, baina saioa itxi kantu batekin itxiko dugu. Hori da, eta zein kanturekin gaurkoan? Bere bakarlariaren mundu basatia da hau abestiarekin. Egun barru elkartuko gara berriz hemen, Kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz, zinori berorik eman gabe. Eskerrik asko olatz eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain kantu bat naturari. Eskerrik asko zuri nagore. Mundu basatia da